Ongi etorri Markina Semengo uni frontora. Gaur Carmengo jaixetako egitaragoan barruen lehenengoz helduentzako trikitilari txapelketa bat antolatu dabe jai batzordiek eta udalak elkarlanien. Dakizuen modun, beraz ongi etorri eta txalo bero bat anoi etorteak, eskerrik asko. Dakizuenez, 10 bikotek hartuko dabe parte gaur txapelketa hontan. Bakotxak 3 pieza joko dauz, eta 2 aukera edo eukidabez pieza horrek aukeratzeko orduen. Lehenengo aukeri lehenengo multzuei litzake trikitixa harine eta rantxera edo bals bat euskerazko berbekin, eta hori aukeratu ez da benak, aukeratu dau porruzalda, fandango eta bardin rantxera edo bals bat euskerako berbekin. Eta sosketak alan erabakitzeko ordenan, esango dutzu edaz parte hartzaien izenak, beraz txalo bero bat anentzako barriro. Egoi Petite eta Ainara Petite Iurretatik, Xavier Malbadi eta Ander Malbadi Albizturtik, Eneko Dorronsoro Ataundik eta Mikel Ezeberri Otxagitik, Jon Euria eta Julene Otegi Eibartik eta Mungiatik, Mirari Azkune eta Intzane Agirrebeina Etxebarritik eta Eibartik, Leire Zumeta eta Amaia Hartza Anoetatik eta Añorgatik, Patxi Aiorga eta Joseba Zabala Irundik, Xavier Etxaniz eta Ainara Zaizar Aizpurutxotik eta Aiatik, Ander Blasko eta Jon Euria Sopelatik eta Eibartik, eta azkenik Jose Luis Garmendia Laja Bigarrena eta Eugenio Gizasola Lutxurdio Azkoititik eta Elosutik. Jai batzordian erabakiz, gaurko txapelketa epaitxuko daben epailien izenak eskutuen mantentzie erabaki da, eta amaieran emongo dabe euren epaixe. Eta gogotzu egongo zarie, eta hasi gaitxesan, lehenengoko bikotiaz, txalo bero bateaz agurtzeko eskatuko dutzu edaz Egoi Petite eta Ainara Petite Iurretarrak, eurek trikitixa, harina eta rantxera bat joko dozkue, beraz datozela nahi da benien. ¡Aire, yepa! En aquel monte, en aquel vaso, había un pájaro de chorín, le tiró una piedra de y arriba. le saqué el ojo de Begui. En aquel monte, en aquel vaso, Había un pájaro de chorín, le tiró una piedra de y arriba. le saqué el ojo de Begui. ¡Ori, ori, ay! ¡Yepa!